Lehen kapitulu honekin, zazpi proiektu aurkeztu nahi dizut. Ta horretarako gaur, kotxearen zaratatik igesi, herriko zaratatik igesi, tipitapa. Tipitapa, mendian gora, joango gara. Arrateko amaren pausuetatik igonez, arrateraino, azitain gauzotik igotzen dan, irtetzen dan bide bada, eta 2 kilometro eskasetan goraino igotzen gara. 3 etxola, pausuak eman zituen toki bakoitzean etxola badago, eta toki polita da. Modu erresa eta azkarra da arratera igotzeko. Horbeian daude eskopeteruak tiro pitxoien. Arratera alduta polvora usaina. Kaixo, Mikel Izarralde naiz. 42 urte ditut, 1980an jaio nintzen, eibartarra naiz. Mariaren senarra, Katrinen eta Maialenen aita. Duela 4 urte eta erdi, esklerosi aniskoitza diagnostikatu zidaten. Gaitz degeneratiboa, senda ezina, kronikoa, neurologikoa, demaseko abizenak dauzka. Ez diot inori opa hori diagnostikatzea. Hasierako momentuko gorra haiei, buelta ematen ikasi dut ingurukoen eta kirolaren laguntzaz. Eta 7 proiektuarekin gertatu zaidana zabaltzea nahi dut eta kontatzea nahi dut. Hortik zerbaitek laguntzen baldin baizu, ni pozik. Bale, ezin naizen geldi egon, nire burua elkarrizketatu ordez, hemen kamera aurrean jarrita eta demaseko rolloa izan da, mugimenduan egitera nijoa kontakizun hau. 7 hiru fase izango ditu, 7 proiektuak. Aurrena, lehenengo fasean kontatuko dizuet, zer den egitera noana, zer den pasatu nuena, eta zer den esklerosi aniskoitza. Erronka bera kontatzeaz bai. Bigarren fasean, bidaia bera egingo dut, erronka egingo dut, eta 3. fasean dokumental bat aterako dugu. Arrate aukeratzea 7 zuei aurkezteko ez da kasualitatea, toki berezia da niretzat eta ibartar guztiontzat. Orokorrean, duela urte bete hemen egin nuen Maria Irablagoitiarekin elkarrizketa bat. Nire referentiak da 7 proiektuaren erramuina, hortik sortu zen. Azken finean, beste persona batzuen esperientzia kontatu ostean, nirea kontatzera ere animatzen naiz. Mariarekin hemen opari bat jaso nuen. Maria ja ez dago gure artean, minbiziak eraman da. Baina bere testigantza gurekin geratzen da eta oparitxo hori egin zigun. Beraz, besteak beste, nire testigantza zuekin partekatzea, Mariarekin akordatzeko modu bada eta gonbidatzen zaituztet Mariaren elkarrizketa berriz ikustera. Proiektu hau gauzatzeko, zenbait enpresaren babes ekonomikoa jaso dut. Zure enpresak ere babestea nahi baldin badu, oraindik gara izabiltza, jarri nirekin harremanetan. Norbanakoen babesik jasoko dut? Ez. Momentu honetan ez dut jasoko proiektu hau egiteko babesik. Pentsatu dudana da, niretzat garrantzitsuak diren 3 gai lantzen dituzten elkarte edo fundazioei laguntza ematean eskatzea. Aurrena, Dale Kandela elkartea dago. Askotan nahaztu dute nik daukadan gaixotasuna elarekin, eta otzikara handia ematen dit. Elak zulora eramaten zaitu, 3-5 urtean, esklerosi aniskoitzak ez. Horregatik, Dale Kandela elkarteari eskatzen dizuet babesa ematea. Jaime Lafita dago elkarte horren atzean, eta beraren hitzaldi bat entzun nuenean, bere energia transmititu zidan. Bigarrena, Kilian Jorneten fundazioa da. Mundu bakarra daukagu, babestu beharko genuke, zaintzen saiatu beharko ginateke, eta bere fundazioak horren aldeko lana egiten du. Eta azkenik, 3. hementxe dagoen elkarte hau, kamisetan daramadana, 312 elkartea. 1000 aldiz nahiago dute esklerosi aniskoitza nik izan, nire alabetakoren batek izatia baino. Eta badaukat lagun bat, zeinen semiak paralisi zerebrala daukan, elkarte hau eurena da, bera bezalako beste ume batzuen gurasoena, eta haiek laguntza ikaragarri gehiago merezi dute nik neuk momentu honetan baino. Horregatik, gonbidatzen zaituztet, 3 elkarte hauetakoren bati laguntza ematera, zuek aukeratu.
zazpirekin nire esperientzia kontatuko dizuet. Nola diagnostikatu zidaten, nola hasi nintzen esklerosi aniskoitza neukala onartu eta horrekin bizitzen, eta egoerari pixka bat buelta ematen ere, ingurukoen eta kirolaren laguntzarekin, eta zazpi bera ere, ni hitz egiten ikusten eta entzutea baino, pixka gehiago izango da. Bidai bat egingo dudalako Euskal Herrian barrena, zein jarraitu ikusten, eta laster ezagutuko duzu bidea zein den. Zatoz nirekin. Arratetik abiatu ostean, Kalamoa eta Akondiamendi ingurunun zartu dut. Eta bide honek badauka gauza edar bat, eta da Urko, Anatzianan Boto, eta Udalaitz, Udalatz ikusten direla. Hemen pixka eta aurrerago Galdaramiño, Eguarbitza eta Topinburu. Baina gaur, egun goi bela daukagu. Udazkena hasi da, eta eguraldi pixka petralxiagoa etorri zaigu. Azkenengo urtragua Santa Kurutzeko ermitan. Eta bagoaz, berriz. Zulora, gure zulora. Hori zulora, bera, Eibarrera. Baina zazpi abentura astera doa. Torren erekin eta gozatuko dugu bidea. Hori baita bizitzan garrantzitsuena.